Herri bateko zarrak, egunero arratsaldeko 5etan elkartuko zela kafe hartzera, banekin tartekatuta gongo zela beraien gaztaroko eta ume garaiko istorioak. Baina, ni oinarritzen nintzen errealitateko kuadrilla baten. Getariako, gure aitona monen kuadrillan oinarritzen nintzen, nahiz eta hasieratik jakin, nik fikzioa egin nahi nula eta ez nula etnografia lan egin nahi. Zer gertatu zitzaidan, hasi nintzen istorioak biltzen, idazten, zati diferenteak, eta hasieran neon nahi gabe errealitatera lotu egin. Eta orduan, 11 makila horiek ziren errealitateko 11 pertsona horiek. Baina konturatu nintzen, 11 pertsona horiek ematen zutela asko jota 4 pertsonaiatarako. Eta orduan, prozesuan erdialdean edo, anikilatu nituen 7 bat zar, eta benetan, sortutako orduan bihurtu zian benetan fikziozko gelditu zian beste 4 horiek, eta orduan, 11 makilak belarrira ondo ematen zian, baina 14 makilak ez. Eta orduan, egon zen denbora pila baten izenbururik gabe. Nik segitu nun idazten, eta ia bukaera arte, azkenengo orrazketak eta kenduta, ez zuen euki izenbururik. Baina, orduan, momentu bat eritxe zen, esan nire egun hasi beharko da izenburua pentsatzen. Eta iruditzen zitzaidan, liburua ondoen biltzen zuna, aulki jokoaren metafora hori eta jolas hori izala ez, aulki bat baino gehiago agertzen dialako novelan, zahar bakoitzak bere aulkia daukalako eta beraiek ere esaten dute ez, iaia beraien aulkia dira. Eta bizitzaren metafora bezala ere bai ez, dano gabiltza aulki joko hortan jolasean, beti egongo da jolasean gabiltzanak baino aulki bat gutxiago eta dano iritsiko zaigu gure aulkia iristeko usteko momentua. Eta pasanien Iñigo Aranbarrik asko lagundu dit novela egituratzen, Arkaitzkan hori ere pasanion, eta biei eskatu nien mesedez beste izenburu bat ea topatzen zuten, beste izenburu egokiren bat, eta biek esan ziaten ez ez. Hori zara izenburu bat, horrek izan bertzula izenburu bat, eta esan nuen, aulkiek nahi badute, hala izan beharko da. Eta besterik gabe. Izenburu artifizial bat jarri baino, eta galdera hau ebitatu, emango nula azalpen hau, eta